datorren urtean nahi dut 10 kontzertu erman itxasuntzi batean, 10 portu desberdinetan, ez? Eta horiek nire fantasia, baina ez naukan pentsatute BBK Livean joko nuela, hortan bapatean esan zidatenean BBK Livean joko nuela, pentsatu naben en plan, ze eskenatoki daugat? Eta nor eraman dezak eta hain eskenatoki handira, ez? Pues igual ziren 12-16 metroko eskenatoki bat, igual pasau naz, distantziarekin daukat horrelago erresumet, baina super handia zen, nahikoa orkesta sinfoniko bat sartzeko. Eta orduan pasada bat izan da, beste erronka bat, orkesta sinfonikoa nahi nuen eraman BBK Livera. NTVk luzatu osten gonbidapena joateko Durangora, ditu ostinean izan zen, nahi oso Lamana Rodriguezekin, Nati Peluso, Brisa Fenoi, 6.000 pertsonen horrean Durangon, musutruk jendeak musutruk sartu daila nahi oso kontzertu bat eman, ze ondo, emakumezkoen presentzia, gainera hotzenean, berriro ere eskenatoki horretan oso ondo pasau genuen, 8.000 pertsona guzti horiekin, plazerra izango da, gainera BBK Liveko kudeatzaile bere toketzidatza edo koordinatzaileak, eta beraia badaki oso lan hona egin nuela logistikekin orkesta sinfonia jotzeko, orduan orain sartuko dut, orain daukadan alineazioa, ez? Pole danceko barra batekin dator nire irakaslea, pole dantzan dantza egiten dudalako, posik nago berton jotzea, dalako Durango, eta gero baita ere uste dudalako erreferenteak sortu behar direla. Nire ustez egin behar da, herri mugimenduan lana, erdi mailan publizazio publiko-pribatuan lan egin behar da, eta gero baitaren median egin behar da lan, eta referenteak sartu. Igual ez naz referente egokiena du jendere uste duk ditzailoke, baina nik hitz egiten dudana ez dozti zentzuratuko eta uste dozti plataforma horretan izaten. Eta, klaro, joan nahi dut hori egitera. Nire lokalean San Franen montatuko dut nire sasi estudia hobeto ikasteko nola grabatzen, gero baita ere oso ondo kudeatu barotet nire egile eskubideak, ekirekin nago hemen Euskal Herriko kultura eragilean, eta gustatuko litzaidake ikasi ditudan guzti horiek bakardadean baten bati partekatzea. Eta baten batekin gai izatea musika inguruan elkarrizketa interesanteak edukitza hori, nola egin duzu hau, nola egiten duzu bestea, ze egin duzu hau registratzeko, Safe Creativeen, edo nola ego duzu hau lege gordailu bezala, edo... Bueno, pertzebedan, bezebez? Entzuteko edo dantzateko balio da, nik egiten dute musikakotzean edukitzeko, eta abesti batetik bestera nahiko desberdintasuna dago orduan, normalean jartzen duzu play eta abesti guztiak entzute dituzu el tiron. Dantzatzeko aukera badago, eta uste dut, jendeak disfrutatu ahal izango duela. Beraz, nahi badezute erosi, bestela eukiko duzu ezuen nuinetan. Pertsebe, dana duzu bez.